Aritz, prest hasteko eta hemen ditugu osagai guztiak. Bai. Gaurko honetan zuk esan da bezala, arroza izango da, gai o plater potente bezala, Bai. ezta? Hori da. Barazkiekin. Barazkiekin. Osagaiak esango dizkizuet. Kuiatxoa, limoia, azenarioa, piper berdea, porrua, tipula, barrengorriak, jengibrea, kurria, kuminoa, soia eta basmati arroza. Prest, nahiko Oso osagai ondo. esan ditut, Bai. eta bedanak Dezente banan-banan dauzkate. forma hartzeko prest daude. Bai, sukaldaritza asiatikoak normalean Hori da. askoz osagai gehiago izaten dituzte, belarrak eta hori, Bai, baina, espezia bati bat baita ere. baita ere, Hori da. baina, guk gure modura moldatuko dugu. Hori, gure ikutu emango diogu, ezta? Oso ondo. Euskal ikutu. Lehenik eta behin arroza garbitu behar dugu, Hori da. almidoiak kentzeko, Bai. eta beste alde batetik barazkiak mozten. Txikitu. Bai. Bai, txiki-txikitan? Juliana Julianan. finan. Bale, hori da. Eta beti luxaskan. Luxaskan. Forma luxaskan, bai. Lagundu Orduan, dizut. hemen arroza garbituko dut. Bale. Basmati arroza aukeratu duzu. Bai, beti, hasi aldean da erabiltzen den arroza da, oso perfumatuta, Hori da, luzea. luzea, ez du ur gehiegi hartzen, horrela irabiatuta egiteko oso arroza Bai. egokia. Hori da. Bai, gaur egun, segun ze plater egin behar dugun, arroza aukeratzen deunean gustatzen zau, batzutan igual, bomba gauza bateako. Gaurko honetan Bai. basmatia izango da, ez? Hoxe. Bere berezitasunak badituelako. Bai, bakoitza badaka bere... Hori da. Bai, eta arroza egiteko orduan, gaur egun, asko zabaldu da, mota ezberdinetakoak erabiltzea. Leheno bat zan, eta beti bere erabiltzen ginen. Bai arroz esne egiteko, bai paella egiteko, eta... Denentzako berdina. Denentzako berdina. Baina gaur egun, beira. Mota ezberdinak, Bai, momentu desberdinak. risotoak egiteko ere, beste arroza bat. Bai. eta- Horrela arroza garbitzeko gutxienez 3 bat aldiz Bai, pasa behar dugu ur garbitiken. almidoia kentzeko, ezta? Bai, gero ez behasteko hainbeste. Gaurko honetan noletan aukeratu duzu, platera, ez dakite, bidaiakin lotuta dator... Bai, gaurko egura horrela pixkat anitztasunan inguruan, ni bakat nire hobi bat bidaiak direla, eta nire bidaien artean gastronomia atal oso garrantzitsua da, ez? Toki haietan probatzea hango gauzak, Bai. eta... Nire asko gustatzen dut, gaur egun merkatura jutia. Bai, Bai, hori da, ez? horrelako batez ere, gurean merkatuaren gauza, azkenean pixkanaka ere galtzen doa, ez? Baina batez ere, 3. munduko herritan eta Asia aldean, eta horrela, merkatuak dira, herriko gune aktiboena, aktibidade asko dago, jendea horbiltzen da, tabernak hor daude, eta toki oso interesgarria, Oso koloretsua. egun osoan pasatzeko. Hori. Bai, ondo da askotan museuak eta ikuste eta baina batzutan aztiten ja merkatuarekin, eta merkatua da punto on bat ikusteko, Ni normalean museota eta ez naiz joaten, baina merkatuta denak ikusten ditut. Arroza garbituta gero jarriko diogu ura pixka bat. Bai. Gutxi gora bera arrozaren gainetik behatz bat. Bai, hori da, bai. Zeren taparekin egingo dugu, Bai, lurrinean egingo dugu. oso. Gatza pixka bat. Hori da. Eta olio txantxa bat ere. Hori da. Tapa jarriko dugu. Su fuertean, irekin arte. Eta gero, moteldu. Eta horrela utziko du, taparekin. Hori da. Tipula nahiko, piper berdiare horrexe nahiko, ez da? Bai, nahiko. Bai, pero porru erdiak ere nahiko. Porru erdiak ere nahiko. Bai. Ni limoia zala ostatuko dut. Ez dakit galdetu dizuten, zer herrialdetako platera da? Hau Asiako platera da. Hori da. Arroza basmatia, jengibre erabiliko dugu, soia ere erabiliko dugu. Hori da. Bai, hemen ikusten da figuratxo hau. Bai, hori
Birmaniatik dator. Birmaniatik. Bai, Zeuk ekarri ja? Bai, hor gizon zahar bat erosi nion, eta hori Mira. horrez geroztik nire gelan jarria daukena. Mira. Eta gaur hemen sorte pixka bat emateko ekarri. Hori da, guk hemen pixka sorte pixka bihar dugu, hori da. Baita ere. Bai. Hori da. Sorte pixka bihar dugu, baina hirugarrengo eguna dela ere nabaritzen da, Lasaio gaude. Bai, askoz lasaia. Asko Ja, lasaia. etxean bezala. Claro. Hori da. Bueno, hemen aitatu dut ekarri dezula Birmaniatikan figuratxo hau. Eta gero hemen baditugu gaur, esplikatu ezazu arrazakeriai buruz. Bai, Badakizu zer esana. bueno, hor dagoen eltze hori tajina da, hori Marroko aldean erabiltzen dute haragiak eta arraiak egiteko. Eta hori da, izan da, Sait, gurekin lan egiten duen mutile marrokiar baten laguntzaz, ekarri ahal izan dut. Eta sos arrazakeriaren eskua hor da zen, euk egin genuen ekimen bat, lehen urtean Gaztelun, non antolatu genituen ostegun anitzak. Eta pixkat horretako anitztasuna eta bultzatzeko, egin genituen 5 afari. Herrialde desberdinetako. Herrialde desberdinetako. Eta orduan etortzen zen herrialde hortako Bai, sukaldaria, begira. harrek prestatzen zuen maskaria, sos arrazakeriako bolondresek zerbitzen genuen, prestatzen genuen, eta Bai. kriston Eta zein izan ziren, zein bost? izan zen Senegalekin, Senegala, hasi ginen, hori da, bai. Maroko, Nepal, Mexiko, eta ez Peru? dakitzen ez dutzen zaidan. Bosgarrenak gero. Bosgarrenak. Hori da, bukaera, bukatu baino orain, seguru. Vale. Hori da, abek listo, eta... Bai, Eta kuiatxoa ere bai? bai, kuiatxoa ere, Azalak kenduta, o nola bai, duzu? azalak kendu, eta gutxura era Hori da, kuiatxoa bai. erdi bat. Hori, neurri honetan. Oso ondo. Jengibrea ere, zuritu egingo dut. Bai. Eta arroza, beti eukitzen duzu, nola da, menuan aztien behin, bitan, ipintzen duzu, era modu ezberdinean. Ez daukagu egun fijo. Ez. Baina aztien behin da bitan pasatzen da, beti edo paella moduan, edo risotto moduan, edo horrela irabiatuta, edo barazkiekin, edo barengorriekin. Bai, hori da. Mira, hau ja, irekiten ari da. Orduan zuan moteldu. Zua motelduko diot. Hori da, bai. Arroza ze garrantzitsua den munduko sukaldaritzan, Eta ez, ez bakarrik sukaltza, azkenean munduko ez dakit portzentaia, baina Nik uste, dena jaten bierenak dugula. edo 3 laurdenak arroza jaten du Hori da. egunero, ez? Hori da, bai. Guk horiakin laguntzen dugun bezala bazkaitako momentuan, askoek arrozakin bakarrik. Bai. Hori da. Jo daukat anekdota bat, Kuban bidai bat egin nun lagun Bai. batekin, eta familia baten etxean egon ginen, eta azkeneko egunean esan genien, afaria guk prestatuko genuela, eta merkatuan arkume beso batzuk erosi genitun, da Bai. labean egin, patatakin, Bai. eta behaiek, y no va a haber arroz? Y digo, bueno, Claro. vamos a hacer arroz también, eta arroza ere egin genuen, eta behaien lehenengo gauza platea arrozez bete. Arroza. Bai. Eta onge hartu zen, arkume zati bat jarri, Bai. eta gehiena arroza, Arroza. ohitura horrela zakaten behaiek jateko, ez? Jo arrozan inguruan ere, horretan, urtero munduko arrozak ekimen antolatzen da. Begira. Bai, oso Oso hori bai aktiboa, txapelketa Egiten moduan da. egiten da, eta etortzen da horretako jendea, atzerrikoa dena, prestatzen du hor, bere herriko edo nahi duen arroza mota Begira. bat. Bai. Hori neguan, festetan, zer Ekainan garaitan? izaten da, Ekainan. bai. Ekainan bigarren asteburuan gutxi gora bera. Eta lehiaketa bezala dugu, frontoian daula etanak taldez. Kanpoan egiten da, Kanpoan egiten bai, da, plaza antolaketa. batean, bai, eta hor, sukaldeak montatzen dira, eta... 40 pertso, berrogei talde, bikote. Izaten dira 40 pertsona, hogei Hogei arroz, bai, gutxi gora da. Binak elkartzen dira, eta Begira, norberak hor interesantea. bere herriko Bai. bandera Eta gero jartzen jateko du, aukera izaten da, Eta gero, hori da. bai, dastatzeko aukera Dastatzeko dago, aukera. bai. Ze ondo. Eta oso egun politia. Bai, oso hori, egun eta herri politia izaten da, aktiboa. bai. Bai. Hor epaimai bezala egotea tokatzen zait. Ah, tokatzen zaizu,
Baina, bueno, placer bat, horrela egotea. Listo. Bai, bueno, orain itxengo dugu pixka bat, arroza bukatu arte. Azenari ba guztet. Bai, baita ere. Daukazu zuritzea. Bai, hemen. Zuritzat. Gaur talin ontzi ez dugu erabiliko, karri dugu apaingarri, ezta? Bai, apaingarri bezala. Bai. Gaur egun hor... Talin eukitzen dugula hemen. Bai. Txorienen bai. Gogoratzen naiz, eta gorantzi bilan erbiskatu baita ere. Baita ere, biali. Jo, batean zuri tokatuko zazu. Hori da, Iruzo, Frane Arandorena, hori da, beak ekarri segun lehen da bizi talin, eta berakan egin zuen, eta hori da, mendikan muixo hundi bat, eta garriz ikusi arte, ez da? Hori da, bai. Orain, Marokon ez dute erabiltzen sukaldatzeko. Lehen garai batean bai sukaldatzen zela ontzi horietan. Bai. Orain erabiltzen dute asko ere aurkezteko sukaldatutakoa. Hori da, bai. Eltzen normaletan egin, eta gero maira ateratzeko momentuan zeren oso ontzi hona da bero mantentzeko. Bero mantentzen du, bai. Kuskus bat jatea hortikan edo tajin bat, plazerroa da. Hori da. Horrek izan ikatzakin eta batzutan egurrakin baitare, zera burnizko plaka batzu bezala izaten dira. Eta gero organian jarri eta hortxe mantentzen da, motelean, hori da bai. Eta gero nola ez, turistak asko joaten dira plazetan, inguruetan, behar mantentzen dute. Berezitasun bezala, ez da? Erki ba, listo? Bai, hondikan pixka bat itxoin behar dugu. Hau bukatu arte. Hori da. Hau egina dago. Pareda minutuen nengo beha. Bai. Hori da, eta bere ala gatoz. Barazkiak prest, arroza eginda. Arroza egina dago. Orduan ja hasiko geha, barazkiak pixka bate irabiatzen. Hori da. Irabiatzen ez salteatzen. Salteatzen. Hori da. Bale. Olio pixka jarriko dugu. Hemen lehenengo botako dugu limoia eta jengibre. Pixka bat egin. Olioak uste bat ezan. Horren, hasiko gara kontatzen. Baren gorriak ditut, txikitzeko, orain dik. Hori da, bai, arroz ditu. Zuk gaur ikasi ezu baren gorriak txampiñoia direla? Bai. Beti da, zerbait ikasteko bai. Hori da, bai. Hori da, barrura, baitalean. Bai. Hau ezagutzen duzu, uok ontzia dela, Bai. Zartagi berezi bat, horatzen, hori da. Normalean, asa bat mango bat izaten du, kontatzeko. Kertena. Kertena. Hori da, bai. Ontziobek asiatik datazte, ez da gehien bat, ez da? Bai, asian han erabiltzen da. Izaten da horrela, zeren normalean harriekin eta horrela, eta suan behian dagoa indarra, hori da, beti dator eta. Olio pixka gehiagotan. Hori da. Gaina arroza, asian nik Birmanian egin nuen bidai hartan. Normalean olako herrietara zenean, sabelakin eta hola arazo desente izaten doia. Orduan, askotan, arroz. Arroza. Fried rice, barazkiakin, oilasku pixka bat egin. Eta hori izaten da... berriz tripa gortu eta... Eta aurrea jarraitzeko. Seguria erizat hartu eta... Hoixe. Aitzarra izaten da gortu zola daunian, Bai, jo, bati bat deko jetan bidaiatzen eta... Indarri gabe... Kumunak guztokoak ez, hori da, ez edozein tokitan ere. Etxian ere zaude, lasai egoteko. Hori da, baina, bizitzako kontuak horiek ez, da? Hori da. Baina da, eta guztiz ere, bidaia juteko gu beti prest. Beti. Edozein tokira ez. Hori da. Naiz esan, tori biletean, naiz... Noa, naiz tokira. Hori, libre. Ara, bestean. Toki guztitan badago ere... Ezkuntza ez dugu dominatzen, moldatuko gara. Hori da.
toki guztik dira interesgarriak. Toki guztiak, bai. Bidaiatzeko, denetan dago ikasteko, gauza ezberdinak probatzeko. Hori da. Bai, gu gustora joten dira kanpoa, eta beraiek ere gustora etortzen dira, gurena. Gero eta gero atzerritar gehiago etortzen dira, Bai. Leheno ohituta gaude, zuek ere bai, frantzes askokin, beti mugatikan honea, frantzesak iparraldekoa, hori da bai. Baina gaur egun aurtengo udaran izan da, australianuak etorri dira, danesa asko, asko, bai. Jo horre eta etortzen dira, Hendaia eta Doniban eloitzunen askotan da Frantziko udara pasatzeko... Paristikan geizten dira asko biarritzea, eta gero behin biarritzen daudenean gustatzen zaio gure aldea muga pasata. Eta daude ere ingles asko, bigarren etxe bizitza handa katena. Nik uste hori gehiago zala Mediterraneo inguruan. Asko. Hori konturatu dira eguzki ez dela inona, eta hemen badakaula bai jana, bai kultura eta bai dana. Denetik, eta eguzki pixka bat ere, udaran batzutan. Bai, garai batean ikusten bilatzen zutela eguzkia, baina dana ez da eguzkia. Guk hor jatetxean baitxugu bezero oizkoak, urterokoak, diela ingelesak, baina batun baina gehiago. Horre, bigarren etxea Doniban eloitzunen, edo sokoan dutenek, eta etxea etortzen. Zondo. Bueno, horrela, zu, fuertean. Hori da, bai. Denbora guztian nahazten, salteatzen. Eta orduan hemen, arroza botako du. Listo. Egozi puntu eman diogu, eta guan salteatu. Gero botako diogu. Kurri pixka bat, bai. Kumino pixka bat. Eta gero jengibrea. Ez jengibra barruan dago. Barruan da, hori da, Juliana eran eratu duzu. Soia botako diogu. Hori da, bai. Hori justu ateratzeko momentuan soia, ez da? Bai, fuerte egia ez geratzeko. Hori da, bai. Estela arrozak soia asko xurgatzen du, eta fuerteak. Eta gero soia erabiltzen denean, baita ere, gatza puntu bat gutxi botatzen. Soia oso gatzia da, hori da. Herrialde orientaletan soia erabiltzen dute gatza moduan. Zetxura hona. Beraz, kumino pixka bat. Espeziagin ere, kontu. Bai. Hemen ez bai gaudu, dituta, inbeste... Ez hemen beti pixka gutxi joa. Zeuzai. Hola, uzaitu, begilak itxi, eta nun gaude, Birmanian? Birmanian, bai. Birmanian gaude. Ezken? Bueno. Listo, hau. Zerbait aztu zaizu? Ez, ez da? Uste dut ezetz. Ez? Uste dut ja platerean jartzeko moduan gaudela. Mentxe honean, jarri. Mentxe jarriko. Bai. Platereratu. Holaxe ez, pasillo bateko moduan. Bai. Gure xefaren azken ukituak esan, eta berehala dastatzeko prest. Basmati arroza uretan 3 aldiz garbitu. Ura, gatza eta oliotan egozi. Barazkiak juliena eran ebaki eta oliotan wok ontzian salteatu. Arroza gehitu. Kuminoa, kurria eta soia bota. Guztia ondo nahasi eta aurkeztu. Prest dastatzeko. Bueno, ea zeirutzen zaizun. Nitxurakin konten nago. Hori da, zuk 5. herrialdea falta dezu eta zaio bukatu baino lehen. Badakitzen den. Badakizu, goratzen zea? Pakistan. Pakistan. Bai. Ondo. Eta bostak, eta nabata esan zazu? Bai, Maroko, Pakistan, Nepal, Mexiko eta Senegal. Oso herrialde interesgarriak. Behian. Ziltzen. Begilek itxizkeo, pentsatzen dut Asian nagoela. Bai. Zabaldu ezkeo hemen gaude, nun eta txorienen. Hau da, gure sukaldaritza.
mundu guztitik etorritako platerak, hemen bertan egiten ditugu, zuek ikasteko moduan, ezta? Bai, erresa gaina, ez? Bai, erresa baina badaka bere ikutu, estesi ikutu hori, zoragarria dau. Beste tanta bat jangoet eta bitartean gogoratu zure webgunea eta... Bai, gure webgunea, irudbebikoitza, gazteluostatua.com, horretako Andra Marikalean, gazteluostatua jatetxea, 943-5 telefonoan. Hori da, lehen da biziko platera, amaitutzat ematen dugu, eta bagatoz bigarrenarekin. Segituan.